Importantea da Google kontua ondo kudeatzea eta jakitea zer aldatu aldugun eta ze aukerak jarri aldizkiogun. Hemen daukagu gure kontuaren sarrera. Sakatzen badugu ikonoan, izenaren ikonoan, agertuko zaigu gure konturako sarrera. Hemen kudeatu Googleko kontua. Egingo dugun lehenengo gauza izango da hizkuntza aldatu. Horretarako sakatu eta orain hizkuntza aldatuko dugu. Baina aldatuko dugu hizkuntza aplikazio guztietarako. Gure Google kontuaren hizkuntza aplikazio guztietan erabiltzeko. Driven, Gmailen, Classroomen eta barrekotan. Horretarako joango gara datos eta personalizazion eta jaitsiko gara hizkuntza aurkitu arte. Hemen daukagu hizkuntza, ikusten duzu nik gazteleraz daukat, baina orain egingo dudana izango da bilatu euskeraz jartzeko. Sakatu, hor agertzen den gezi txiki horretan, eta hor agertzen da añadir otro idioma. Gainea sakatzen badugu, bilatuko dugu euskera. Euskera sakatu eta selekzionar. Baditugu bi hizkuntza orain jarrita, gaztelera eta euskera. Baina lehen etxia, arkatza dauka hemen, gaztelania da. Jarriko dugu euskera lehen etxi moduan eta horretarako gezian sakatuko dugu, gorantzako gezian. Aldatu egin da eta hemen daukagu orain euskera lehen etxia eta gaztelera bigarrena. Horrekin atzera egingo dugu eta ikusiko dugu ja nola aldatu den hizkuntza eta euskeraz daukagu dandana.